Europako Parlamentuko Mendebaldeko Sahararekiko elkartasun taldeartekoak bisita egin du Tindufeko Saharar errefuxiatu guneetara, lehenengo eskutik jasotzeko Saharar herriaren errealitatea. Egun hauetan izan dugu aukera Saharar gizarte zibileko hainbat ordezkarirekin egoteko eta baita gobernuarekin ere, aukera izan genuen Brahim Gali presidentearekin egoteko, eta denetan aurkitu dugun mezua bikoitza izan da eta oso argia, ez? Batetik beraien determinazioa borroka honetan aurrera jarritzeko, justua den borroka honetan, hain zuzen beraiek marokoar okupazioaren kontrako jarrera nabarmen batetik, azken finean Sahararrek autodeterminaziorako duten eskubidea defendatu besterik ez dutelako egiten. Eta norabide horretan eta bigarren mezu bezala esan egin digutena izan da, sentitzen dutela izugarri Espainiak horrelako posizioa hartzea, bigarren traizio bat bezala bizi izan dute horrelako deklarazio bat, baina azken finean Saharar herriari eta ez beste inori dagokiola erabakitzea zein izan behar den Saharar herriaren etorkizuna, ez? Euskal Herria Bilduk bat egiten du Saharar herriaren eskakizunekin, justizian oinarritutako eskakizunak direlako, Sahararrek eskubidea dutelako, bai ikuspegi legal batetik, nazioarteko legediak horrela babesten dituelako, zein politiko batetik, beraien herriaren askatasunaren aldeko borroka burutzeko. Euskal Herria Bilduk esan bezala bat egiten du helburu horiekin eta jarraituko du etorkizunean Saharar herriaren laguna izaten eta alduen babes guztia eskaintzen. Gora Sahara librea!